Horretara joan ginen, esperientzia horrengatik, ezagutzeko hango errealitatea, eta bueno, lasterketa aitzakia gisa hartuta. Eta bueno, ba, garaipena polita da, baina batez ere garaipena ondo etorri da ikustarazteko bai lasterketa hau, bai hango egoera, zergatik azken urteetan lasterketan gero eta jende gutxiago parte hartzen ari omen da, lehen 2000 hamarkadako hasieran sortu zenean nahiko parte hartzaile izate omen ziren, eta orain gero eta gutxiago dira. Eta proiektu aurrera eramateko ere zailtasuna dituzte. Gainera da, Saharako errefuxiatuen kanpalekuetan laguntza ekonomiko, kanpoko laguntza ekonomikorik jasotzen ez duen proiektu bakarretako bat, soilik parte hartzaileek ordaindutakoarekin egiten dute aurrera, eta horregatik ba, hori ezagutaraztea ematea ere ona da. Bai, gainera orain jende asko ibiltzen dela korrika eta kirolaren munduan, eta asko nahi izaten dute ba, New Yorkeko maratoia edo Londreskoa korritu, ba, nik uste askoz ere esperientzia interesgarriagoa izan daitekeela Saharako maratoia korritzea. Lehiaren aldetik begiratuta ere inoiz ez dute horrelako posturik lortuko beste maratoi batean, baina hori albo batera utzita, sekulako esperientzia eta hura ezagutzeko moduko zerbait da. Beraz, animatu korrikaren munduran dabiltzen guztiak.